Tolosako Euskal Herria Bilduk 2015ko udal hauteskundetarako nigan jarri duen konfiantzari zor diot gaur hemen zuekin elkarlanean aritzeko hauteskunde programaren koordinazioa hartzea. Garatu behar dugun Euskal Herria Bilduren proiektu politiko zabala, aurrerakoia eta Tolosako herritarren gehiengoaren borondateak oinarri edo oinarritua izan behar duena izango da zuzen. Proposamen guztia jaso eta horren egikaritzan lan egiteko asmoa duena. Euskal Herria Bilduk eskaintza politikoa egin behar die Tolosarrei, nola ez, baina Tolosarrekin batera egin behar dugu hau. Ezer gutxi balioko luke, lau pareten artean, lau adituren artean, programa egin eta hauteskundetara boto bila joatzea. Aktiboa eta eraikitzailea nahi dugu, herri bizia nahi dugu, eta hori horrela izan dadin, gure esku dago, gu hemen gaudenon esku dago, eta azken finean zuen guztion esku. Euskal Herria Bilduk ondorengo 4 urteetan, udalaren kudeaketan, lidergo politikoa eta herritarren konfiantzan lan egin nahi du. Eta hori ez litzake nahikoa, eta horretarako martxan jarri ditugun prozedurak, eta ondoren kudeaketarako berritu behar ditugun jokamoldeak zintzotasunez, eta herritarrekin batera egin nahi ditugu. Sarri esan dugu, udal taldea, alkatea, bakarrik ez da ezer. Udalak, herritarrak behar ditu etorkizuneko Tolosa gaur dudanik eraikitzeko. Garbi utzita, hasiera bertatik parte hartze zabala eskaini nahi diogu prozedura parte hartzaile bat martxan jarriz. Gaur abian jarri nahi dugun prozedurak oinarri sendo batzuk izango ditu. Euskal Herria Bilduren proiektu politikoaren bat, edo politikoarekin bat datorren edonork parte hartu eta erabakitzeko eskubidea izan behar duena. Burujabetza osoa eta justizia sozialaren aldeko den edonor Tolosark parte hartzeko moduko prozesua martxan jarri nahi baitugu. Gaur eta hemen orain sortu nahi dugun pertsonen sareak ez da soilik hauteskunde arteko pertsona sare bat edo programa egiteko lanabes bat. Etorkizunari ere aktibo mantentzea aurreikusten dugun lanabes bada eta horretan animatzen zaituztet. Beraz, ondorengo egunetan, asteko abenduaren 15-etikan edo gaurdanikan 30 bitarte lantaldeen parte hartzeko borondatea duen edonorren izenak hartzeko lantaldeak izendatuko ditugu. Urtarri eta otsailean zehar programa landuko dugu proposamenak jaso eta lantalde bakoitzak autonomiaz garatuko dituena eta horretan animatzen zaituzte lan egitea. Oso kontuan izan behar ditugula herrian urtetatik aspaldian lanean dauden eragileak. Eragile guzti horiek identifikatu behar ditugu, bereekin banan elkartu, bereek herria nola ikusten duten ikusi, eta lan hortan egia da askotan egin izan du dugula eta askotan landu dugula bereekin batea, gaur inoiz baino garrantzi gehiago dauka bereekin berriz elkartu eta bereien proposamenak jasotzea.